Aldiko hirugarren domeka honetan, postu gaitezela esaten deu, postu zaiteze. Baina, galdera egin deikegu gure buruari. Ze diferentzia dago fedeune eta fedegabean artean? Fedeunak bizitza moral zuzena da bere erantzun daiteke. Besteak beste, baina ez da nahitez egile. Ezagutzen dugu eta horren bizitza moralean zintzoak zuzenak eta eskuzabala diran pertsonak eta olako jokaeran antzekorik be ez da fedeunak. Lehenengoak pertsona religiosoak dirala esango dabe, beste batzuek, baina erantzun hori bez gaitu guztiz betete. Badira eta religiosoak diran pertsonak eta aldi berean superstiziosoak dira edo. Eskortasunez beteta dagoz, ezin da ezer egin ez gara eta gure batuaren jabe. Fedunak eta fedegaben fedea izan dabe izkor dira. Arteko aldea oinarritu txaropena dela. Esan gehinki kristauontzat Kristo Jesusengan oinarritutako itxaropena. Itxaropentsu izan behar garala. Fedea ez da arazoak atzekabeak edo egora kritikoak saiesta dakarskun bizitza segurua. Eleizaen historiari begiratu, ezker makina bat kristau jazarpena eta eriotza bera behasan dituala. Eta fedeari ez deutzala auko egin, ikusiko dugu. Fedea erasotik babespen gaituen bizitza segurua, urdin asko kubula ez bada. Zertarako balia dau sinesteak. Balio agertzen da, gizakiera bat ondoratu eleiken, eta pertsonalez astea galarazo leikeon, bere egitasmo guztiak, itu leikesan etxipenaren eta txarkeriak eta zentsugabakeriak ez dabela azken itxadinoan, itxaropenen arteko tirabira. Itxaropena ez da posa. Azerre edo sosegulako egizirrara, ez da errukia eta samurtasunalako sentimentua. Itxaropena bertute teologoala da. Fedea eta karitatea lez. Jangoikoaren doea da teologola. Jangoikoari eskatzen jako eta jangoikoaren gandau oinarria. Kristauok ez dugu itxura, berba eta proposamen bako jangoikoaren jainko gogogabe eta arduradun gabe sinisten. Hitz egin konprometitu eta munduan korapilatu egiten dan jangoikoarengan sinisten dugu. Jesusen jainkoarengan. Jesus jangoiko moduan ikusten dugu, bera da, gure itxaropenaren oinarria. Horrezegatik, badaukagu posik egoteko arraizoirik. Abendu aldiko hirugarren domeka honetan gaudete domeka deritxotela. Posaren domeka, baina ez beste barik, bere oinarri eta zerumuga ezagutu barik dugun posa. Oinarritutako posa baino. Sofoniasek jangoikoaren salbazioa eta Jerusalemen nagusitasuna aitatzen ditu. Kristauok Jesusengan gauzatutako salbazioaren dugun oinarriz. Joan da, aitzaindari eta usain oskun norein zain zaoze. Hemen da gure artean. Piztu gaitezen benetako itxaropenetik, bizi gaitezen ponsakonetik. Abendu aldia, adventuz dino ez dala etorrera. Ez, itxaroten dugula beraia geugaz dagoalako eta geuri kristauoi dagokigu hau zabaltzea eta bizitzea. Jainko, ikusten duzu zeure herria jaunaren jaiotzako jaia zintxo itxaroten. Eizu arren, heldu gaitezela salbazio miragarreen zorionera. Eta gorapen eta posik handienaz ospatu daigula. Posaren domeka honek, Gabon eta Garamatzanak, jangoikoain herriak Kristoren jaiotzako Paskoa fede osoz itxaroten dauan lehen otoitzau eskaintzen duzku. Horrezegatik, eskatzen dutxago jaunari, ari barria hundiaren aurrian, egu berri jai horretara posez eta posez iristea. Jangoikoaren jaiotzaren Pasko honek merezi dauan lez bizitzeko. Holan, jainkoaren eskutik, Kristoren jaiotzaren posaren lekuko izan. Atsegin bekizu jauna, gure buruaren eskaintza adierazten dauan opari hau, eta bete egizu gugan sakramentuaren bidez zeure salbazioa. Opari buruzko doitzonean, jaunari eskatzen deutzago, eskaintzen dugun hau ogitar daua. Gure emoitzaren, gure bizitza osoaren adierazpena izan dedila. Orain berpiztuaren lekuko izanik, eta orain gure bizitzetan bete da izuela. Hau, nire oreimenez, eta jangoikoaren salbazioaren ekintza erakutsi ahal izateko.
Bera dugu profeta guztiek aintzinatik adirazoa. Ama Virginak maitasun samurrez zabelean ekarria. Joanek etortzeko azala esana, baita etorri zala erakutsia ere. Berari esker pozez diardugu gabon misteriorako prestatzen, otoitzan zur aurkitu gaizan, eta beraren gorezpenetan alai. Abendualdiko laugarren prefazioa, zalen historiaren bidez kristoren agurreiren jarten dagoana. Normalean, prefazio hau, abenduaren 16 aurrera erabil dezakegu, baina itxienez bideotan gustaten jat, abendualdiko dagozan lau prefazioak erabiltzea, torrezegatik, gaur ipini egin dut. Salvazioaren historiaren berralkartze bat da, profetaren iragarpena, Ama Virginaren itxara onaldia, eta Juan aldarrikapena agirtzen daran. Irukintza honek, Salvazioaren historiaren jarraipena erakusten deuskoe guztiontzat. Ez da hone jakin baten jaiotzan dan zehozer. Aurreko presentziarik barik, aitzitik iragarrita etorren. Eta jaunaren eurak epoten deusku, abendualdi honetan jangoikoaren jaiotzaren historiaren aurrean posez prestatzea. Holan, otoitz egiten du egon gura dugu. Bere laudarioa kantatuz, eta juduaren tribuaren lehoiaren garaipena aldarrikatzeko prest egon behar gara. Jauna, zure errukia deika gauz, hartu dugun sakramentu honek osatu gaizala geure jokaera txarretatik, eta atorkiguzan gabon jaietarako prestatu. Eukaristia amaitzeko, jangoikori eskatzen dutzagu errukia gure bihotzetan isuri izan daitela. Eta holan, jaso berrin dugun jaunartzeak gertu da osan jaietarako prestau gaizan. Sakramentua jangoikoaren semearen jaiotzaren esanguran neurri bakoan sakontzen lagun digun. Semearen ganume izatera garamatzana. Holan, jangoikoaren grazia gure gainera isurtzen da, eta pekatu garaitzen dau. Hauze da gaurko mezue, hauze da giuri dogokiguna bizitzea, eta zaitu behar gara egiten, alaitu zaitez, postu zaitez, giure bizitza eroan behar dugu, aste hona izan, datorren astera arte.